Kaixo, nire supertxiki eta superfamiliak, zer moduz gaude. Gaurkoan kontatu nahi dizuet, nola posible dezuten nerekin kontaktatu horrela nahi izan ezkeo. Badakizute, trilogia ederrau idatzi dudala beti gure aurren zerbitzura jartzeko, bai, familiaren zerbitzura. Ipuinen bidez eta jolasen bidez, erakusten diet aurrei bere erramintarik boteretsuena, pentsamendua. Pentsatzen dugunarekin sentitu iten dugu eta bizitza sortu eta interpretatzen dugu. Eta hor dago koxka. Bizitza nola interpretatzen dugun huraxe izango da gure esperientzia. Eta alik eta hoberen izatea da nire helburua. Beraz, liburuxka hauen nahi badituzue, hemen bertan idatzi ezadazue, edo nahi baduzue, baitare baditut online sesioak aurrekin eta presentzialak nahi izan ezkero ere bai. Ados, ni errenterian bizi naiz eta beti zuen zerbitzura, zuen helburuak lortzen laguntzeko. Esan bezala, idatzi ezadazu mezu bat, informazio gehiago nahi baduzu.